Kaixo, Naiara naz, Renfeko ugau geltokeko erabiltzailea, da C3ko lineari buruzko, nire gertaera kontatuko dizkizuet. Badekogu arazo bat harrapaketekin, ni neu baten bertan egon naz, baina ez naz bakarra, horri buruz, arazoak izan dituena. Gure kasua izan zen 3 familia gentozen Orduñatik, azkenengo bagoian, da, egun horretan bajatzera gindoa zela, batzuk bajatu ziren, karrituak eta guzti geneuzkan, ume txikienak, da, batzuk barruan gelditu ginen, beste batzuk kanpoan, ni eta nire umea tartean, atea itxi eta itzi egin zen behin eta barriz, azkenean blokeatu izan genuen arte. Horren ondorioz ni salaketa ipini nien, edo reklamazio horria ipini nien Renfekoei eta erantzuna batez be izan zen hurrengorako lehenengo bagoian montetako. Kasua ez da izan bakarra, gurea azkenean ume txikiak tarteko zirela izan zalako apurtxu betoran umeak beldurra izateko, baina ez da kasu bakarra. Hemenengo ume badakigu beste behin andra baten jakea harrapatuta, andra bota egin zeuan da besoan da apurtu egin zitzaion. Arazo handiak sortzen ditu olako egoerak eta ez diote erantzuna edo ematen. Gainera, kasi erabiltzaileak gara erruduna. Nik uste dut konponbidea apurtxo zaila dela. Alde batetik bai nabaritu ditugu obrak egin ostean igo dituztela andenak eta horrek zertzobait hobetu du egoera, baina ez da nahikoa. Kasu honetan ere naiz eta pasatzeko eta ascensoreak ipini zituzten, alde batetik eta bestera pasatzeko irtenbide moduan, egia esan da hemeko ascensoreak behintzat egun bat bai eta hurrengoan be bai matxuratuta daude. Beraz ez dute zebez konpontzen. Hauek ez dira arazo bakarrak ikusten ditugunak linea erabiltzeko momentuan. Aldi batetik, karrituekin edo sartu behar baldin bazara, tartea oso handia da, ezinezkoa da, igotzea edo bajatzea laguntzarik gabe. Trenak oso zaharrak dire, ez dekote berrikuntzarik, partxeak besterik ez dizkiote ipinten, eta bai, albistea badau tren berriak etorriko direzela, baina ez dakigun oso. Horren zain gaude. Bertatik badakit bildu egin direra udaletxeko zinegotzi batzuegaz eta egin zela aspaldian bilera bat, arazo hauek hitz egiteko eta hitzak eta oso onak izan ziren, medioak ipiniko zituztela, guztia notatzen zutela, baina oraindik ez da ezer egin. Ez dut esango ja ezebez frekuentziari buruz, oin gainera aldatu egin dizkigute berriro ordutegiak eta trenak ordu erdiro edo epe zabalagotan ere baditugu. Eta nik oso gauza garrantzitsua bat bai ikusten dodan gazteriari begira da gaueko tren guztiak pandemiatik ona desagertu egin direla. Eta orduan herriko gazteria be mugitzeko arazoiek dituzte, gero kotxeak ez erabiltzeko esan arren medioak ez dira ipintzen. Eta ugaun ez dugu besterik. Autobusak eta beste mediorik urtetzeko oso gitxiak dira.